Bueno, horreko gunean ikusi genuen bideo egiteko bi programa zeundela, bat Screencast-O-Matic, beste bideo batean azaldu dutena, eta beste bat zala notebook programak, Arbel Digitalek karritako notebook programarekin batera datorrena da gehigarri moduan dator programarekin, eta da bideoa grabatzeko. Lehenengo gauza da, eukitzea instalata notebook programa. Vale? Notebook programarekin, hemen, segun ze berzio daukazuen, nik deskargatu dut azkenengo 14garrena, hori segituan erakutsiko zu ezelan deskargatu nahi baldin baduzu, edo bestela institutuan baditugu CD-ak instalatzeko, uste dut notebook 11 dala, edo 12, edo 10, ez dakit zein dan. Vale? Baina antzeko gauzak egin daitezke bateaz edo besteaz. Eta hemen, tresnetan agertzen da grabagailua. Batzutan, notebook programa sarri erabiltzen dugunean, ametik agertzen da notebook hau, eta klikatzerakoan, hau da ikonoa, klikatzerakoan agertzen da hemen grabagailua. Vale? Emoten badiogu, batetik edo bestetik, agertzen zaigu hause menu. Bueno, hemen, emoten daukera eskitorio osoa grabatzeko, eremu konkretu bat, lauki konkretu bat guk erabakiko duguna, edo leiho bat, imagina dituzuela zabalik leiho batzuk, eta leiho batean gertatzen den guztia grabatzeko. Nik normalen erabiltzen da, eremu konkretu bat finkatu, horretarako badako altana prestauta, eta horanik eginda, eta segituan hasten da grabaten. Horrezik, hau hartzen baduzue, segituan, pausatzeko, hasteko berbetan prestauta egon alizateko. Vale? Bueno, orduan, honen bitartez, grabatzen duzuna gordingo duzue, bai? Jarretzen duzu grabatzen, alda pausaratu dozen momentutan, baina honek ez dago moduen aukera atzera bota, eta minutu konkretu batetik hasteko akaz bat, edo zarata handi bat egondalako, edo astu zaizulako zeo zer, ezin da bideoaren erditik hasi eta jarraitu egiten, hau da, zuzendu zati bat. Hau egin behar da osorik edo ez, baina hori pausaratzeko aukera emoten dago. Amaitzen duzuenean, oneri emon, zabaltzen da hau, izena emon, berez emoten dutzo data eta ordua, ordu hau ez dator bat gaurko orduarekin, edo bai, abai, baina 0,8 nahi eta arratzalteko 8 izan. Azkunta da, zuk hemen izen ipintzen diozu, gordetzen duzu nahi duzen lekuan, eta listo. Orain ikusiko duguna da zelan deskargatu programa bera. Web orrialde da Smart Edge. Espainia adibidez, descargas, eta hemen agertzen da zein nahi duzun deskargatu, eta ze berzio. Software operativo kolaboratibo Smart Notebook, eta aukeratzen duzu hemen ze berzio nahi duzuen, Windowsetarako, Macetarako, Linuxetarako, nik deskargatu dutena izan da hauxe. Zerretik, honek ekartzen dituelako matematikarako tresna batzuk, matematikako tresna hauek aktibatzeko klabe bat behar da, eta, nahi baldin baduzu, nik klabe hori badaukat institutuan, eta bidariko dizkizu. Klabeak eta behar dituzen gauza guztiak. Aukeratzen duzue, berzio bat, nik instalata daukadan momentuan da, hau, klikatzen duzue, eta jun behar duzue eta orduan deskargar emon, eta gorditzen duzue artxiboa nahi duzuen lekuan. Gero, instalatu eta instalazioak
eramaten dau demora nahiko ze galeria potente badauko irudiak eta asignatura askotakoak, eta orduan necesita aukeratzeko aukera egon, nik gomendatzen dut deskargatzea galeria guztiak eta dana, osorik. Vale? Bueno, deskargatzen duzuenean, instalatzen duzuenean, jotzen dago internetera deskargatzeko galeriak eta hori dana, bueno, eta maieran, bueno, geratzen dana da hauxe, hemen dagoena. Zabaltzen denean, kostakineko apur bat, hemen daukagu, notu programa, vale? Sin más, hementxe, galeria hemen dago, material desberdinak, irudi desberdinak agertzen dira, irudi hauek aldia txertatu hemen, eta bueno, ez dakinik, baliogarria dan norberak ikusi behar dau, hemen trasteatu apur bat, eta interesante dan edo ez. Baten bat badago, interesata dagoena, ikasteko erabiltzen notebook programa, komentatu, eta igual momentu baten aldugu pentsatu, ikastago txikitsu bat emon, edo, bueno, ikusiko nuke, bai? Sin más, gero beste bideo batean, bai, notebook programan zeran aldiren egin, amengo gauzak PowerPoint antzeko mugimenduak eginez bideoak egiteko, bai? Oda, lehen, honek grabatzeko programa daukona, ez da zetan erabilbar beti notebookeaz, amengo elementu batea, bestek eta kanpoko gauzekin ere, ze grabatzen dago, eremu konkretu baten agertzen den guztia, baina notebookak notebook erabiliz, grabatzen baduzue, berton gertatzen dana, aprobetxatu itzen duzue honen aukerak. Horretarako badago beste bideo bat eginda eta egoko utzuet.